Eta lehenbiziko gauza eta lehentasuna eman behar dugu eguraldiari. Gaur goizen iritsi gara udal etxe honetara, Perro Solergen esaten dute, herriko etxeak. Eta, bueno, nik hiltzen ez asko mugan nagoela eta herriko etxeko kontuekin, bueno, herriko etxean gaude, Eta 21 gradurekin iritsi gara, hori alde batetik, eta gero, beste alde batetik, aipatu behar dugu, orain, ja gerturatu dela, hurbildu garela, 30 gradu dara. Eta, bueno, hori aipatuko dugu, 30 gradu une honetan, eta horrela bizi behar dugu giro honekin. Eta gurekin gaur emankizuna honekin alardeari buruz hitz egiteko, alardea publikoari hitz egiteko, eta bere inguruan gertatzen diren gauza guztiri hitz egiteko gaur egun, eta gero agurtzeko ere meakaz konpainia berria dugulako alde horretatik, Estitxu Urbina gurekin egongo da. Estitxu, kaixo, egunon? Kaixo, egunon jarri. Urdurita emozionatuta, egia esan. Emozionatuta, baina gurekin urdurik ez. Aipatzen dizut hori, hemen dugu Xabi Bermuden, Mikel Bonbin, Ugaitz Odrezola, talde guztia, goiz-goizetik, eta hemen ari gara, eta urduritasuna hori baztertu behar da. Oso konpainian honean nago, así que lasaitzen saiatuko naiz, bai. Bueno, alde horretatik, jende ugari hemen inguru honetan, ikusi ditugu arduradunak, eragile instituzionalak alde batetik, politikari beste alde batetik, bere babesa eta bere oberena erakusten alarde publikoari. Bueno, hemen gaude, San Juanen parantza honetan, eta berehala hasiko da alardea, Esaten dute, eta isiltasuna izaten dela tresna berezi bat, eta tresna isiltasuna, sensazio bat, emozio bat da, Baina egia da isiltasunak ematen diola hasierari berezitasun bat, ez da ez ditxu? Bai, egia esan bai. Jonindako etxeak kornetina jo baino lehenagoko momentu goiek tensioa eta gogoa dago, kristona. Eta isiltasuna, kristona da hor Moskuko plazan. Eta a ber, egia da hemendikan ikusten dela San Martzial Maldagoiko partea, jendez lepo, eta denak zai. Dena zai, atxeroak berela izango ditugu, 2025ko alarde honetan, atxeroen kaporal burua Txomin Eskarmendi dugu, eta lehen lerro honetan ikusiko du Aingeru Apezetxea, eta Jordana Berra alde batetik Batxi Eskudero. Zer esan Batxi Eskudero hori buruz? Zer esan, Anjo Egiazabal eta Ramon Gorrotxategi. Zer lerroa, lehen lerro berezia potentea, Ni, zirikatzeko moduan ere, Batxi Eskudero egon batien esatzen, bani, Goizuetako inguruan ditut, egia, abizena horrekin Goizueta gertu dago, baina gero ikusi dut Apezetxeare bai, ikusiko dugu, zirikatzeko kontuan, zirilua hemen sartzeko, baina lehen gauza alaitasuna, lehen gauza umorea, eta hori da kontua, eta hemen ez dago lehen zarrerik, hemen ez dago kontu horiek. Hemen da, alaitasuna, umorea, eta ondo basatzea, eta dena hori dena errespetuan. Eta bertan izango ditu, alde batetik, atxeroak. Gero, danborra da. Iratia Mantegi, danbor nagusia, aurten bere azken urtea da, eta aipatzekoa da, berak aurten irabazi duela Irungo kartelaren saria, Irunen ikusiko zen dituzten, dendetan ikusiko zen dituzten kartelak, Iratia Mantegik eginak dira. Eta bere kantinera, Ainhoa Pabesi, kuriosoa da, lehengo egunean danborradako entxeguan, esan zelako bere aizpa, Karla Pabesi, urrengo danbor nagusia izango dela. Hori kontutan hartu behar, Iratia Mantegi, kartela lehia irabazi egin duela, eta nire nahi nuke aipatu, arkitekto lanetan bere trebetasuna eta bere kompetentzia eta bere habilidezia dituela, eta agur bero bat ere bere amari. Nahi nuke bidali, Piliri, agur bero bat, men zuzenean geure emankizunarekin. Geure emankizuna ere berezia da, ez da erreza, ikusten duzu, ez dala erreza hemen bertan lanean, ez da ikusi dituzu geure lankideak ere plazan kokatzeko modua ez dala erreza, eta hori dena kontutan hartu behar dela, eta ez da erreza, eta udaletxe honetan lanean aritza, askotan, aski korapilatxua ezaten da. Eta gero behin plaza beteta dagoela, kazetariak aurrera eta atzera zaldiak erditik, denak erditik, baina egiten da. Eta oso polita gelditzen da gero grabatuta egia esan. Eta, pentsatzen dut, une honetan, ez dakit, grabaketari buruz edo buruan izango duen adibidez, Jonindako etxeak, baina Maite Bergarak eta talde guztia. Nola izango duten burua, une honetan ze sensazio izango
izango duten? Ba, hor, San Martzial Maldaren bean hor juntatzen diren lekuan, tokia jo baino lehen Jonindako etxeak eta Iratia Mantegi bat bestei begiratzen diote, seinale egiten diote eta baimena ematen dioten momentuan, atxero kaporal buruari ere seinalea eman eta orduan ateatzen da alardea. Bueno, atxeroak bertan ditugu prest. Nik esatu, baztertu behar dela urduritasuna, hori beti ez da erraza. Ez, eta gaina horrela momentu hontan irrikitan zaudela ateatzeko eta zai gainera ez dakizulako noiz emango dizuten agindu ateratzeko, baina gero ja behin astentzarenean ibiltzen ja nerbi guztiek pasatzen dira. Gero beste gauza bat, oroitzapen unea ere, hori aipatu behar da. Oroitzapen urteo zailak izan dira, eta hori ere oroitarazi behar dugu alde horretatik, eta ez dakit baretzen ari den giroa edo ze motan dagoen kasu honetan, baina bueno, hori horretu behar da. Bai, izan dugu gora beraren bat entseguetan, baina egia esan denek egiten dugu ondo egiteagatik eta ondo pasatzeagatik, eta nik uste dut gaur horren eredu izango garela. Irungo alarde hau horren eredu izango dela. Alarde berezi bat, eta aipatzen duzun bezala, ez? Ongi pasatzea, zer da gero alde batetik etxe askoetan, senitarte guztien artean, bazkari on bat, eta gero behar dena, edo ahal dena egin, eta giro hoberenean bizi, alaitasuna eta umorea, ez da? Bai, eta gero lagunekin juntatu, kuadrillakin juntatu, eta gero ere bai, elkartu konpainietan egiten dituzun lagunekin. Egun hauetan kaletik zoaz eta agurtzen duzun 175 alarden egindako lagunak dira. Orduan, da egun bat elkartzeko berriro urte osoan ikusten ez duzun jende hori besarkatzeko, muxukatzeko eta ondo pasatzeko. Eta gero, beste ari horretatik ere, nahi nuke, hildo horretatik Mertxe Trantxeren artikulu bat irakurri dut. Ez egitaragoan, beste leku batean, eta azkenean historiarekin konpromiso bat dela ere aipatu behar da, eta konpromiso hori betetzeko. Hombre, 29 urte daramagu alarde hau egiten, uste demostratu dugula alarde bat egiten badakigula eta ondo gainera, eta gainera urtetik urtera gure zifrak handitzen doaz, urtetik urtera gehiago garaz, eta ezkoa zinora. Esan hori historiari eutxi behar zaila, eta alde horretatik hori aipatu behar da, eta aipamena horrekin berehala geure emankizunari hasiera emango diogu. Alardea hemen bertan bizitzen 30 gradurekin ez ditzu. Hau horrela da, horretzen ez joan den urtean euria ezagutu izan dugula ere bai, baina aurten iduzkia, atzo San Pedro egunean ere iduzkia bete-betean, eta, bueno. 15 egun bat asfixiatuta ja, baina eta egiaz gaur ateatzen dira kriston meritua dute, txaketa beltz horrekin eguzkitan gu oraindik itzaletan gaude, esan behar dugu ere. Bai. Esango dizut arratsaldean, ze itzalean. Itzingo dugu arratsaldean, baina oraingoz itzaletan gaude eta itzaletan bero. Beraz, ez dakit nola igoko dien. Egun batean, datorren urtean bertsolari bat ekarriko dut. Hola, puntxu bat ipiniko dugu, eta bersoarekin tristurari gabe, baina humorearekin aipatuko dugu. Nahi nuke kasu honetan ere besarkada bero bat, joan den urtean, ekainaren 30ean, Ipar Euskal Herrian zegoen Lolo Dominguez, bere garaian artillerian egon zen mutil bat, nire lagun bat, eta nire lagun bat dela eta, hori nahi nuke aipatu, alarde honetan irtetze zen hasiera batean, eta ni besarkada bero bat, errekuperatu da, gaixotasun zail bat izan du, eta besarkada handi bat berak duen eta ematen ditu suskendua. Bueno, eta hori dena, izango ditugu aukerak, besarkada eta virtuala dira, baina bidaltzeko, eta aipatu behar dugu, alardea berela hasiko dela. Historikoari buruz ere hitz egingo dugu ero. Bai, nik Ana Perez gogoratu nahiko nuke, duela gutxi zendutakoa, bere hilo bateratzen da gaur kantinera landetxan, seguraski bere aita joango da momenturen batean, Anaren anaia, Patxi Perez, eta beretaz gogoratu nahi dugu gaur ere, asko egin zuelako alarde honengatikan, eta bere omenez gaur. Bueno, izerdiak geure inguruetan, baina denak, eta hasiera masa.
hasiera ja bertan ditugu San Martzial kaleetikan atxeroak, eta orain da, horroitzapena, geure historikoa, Felix Soliz. Jantun urtean aipatu nuen, Felix Soliz. Bertan San Martzial kaleetan ikusten ditugu, eta hortxe bertan, eta horroitarazi behar dugu, Ros Campo, Mikel Elizondo, Ramon Gorrotxategi, Eskarne Ruiz Arbulo, bueno, historikoa ditugunak, lehen lerro horrekin, horroitarazi behar dugu, lehen lerro horretan, ez ditxu? Bai, Aingeru Apezetxea, Jodana Berra, Bati Eskudero, Ane Iazabal eta Ramon Gorrotxategi. Bueno, bertan San Martzial kale horretan, lehen txaloak izango ditugu berehala ikusiko ditugu, bidea irekitzen, historikoki horrela zen, eta bidea irekitzeko prest ziren garai hartan atxikoaren. Lehen kazetariak ikusten ditugu, gu balkoiaren hemen gaude, ez ditxu, ja prest eta ja kontatzeko atxeroak. Desiatzen, ia, badatu zen. Kaporal buru historikoak, Elizabete Rekarte, 2018-tik 2023 arte, Jokin Otegi, 2014 eta 2017 artean, Mikel Elizondo, 2010 eta 2013 arte, Ros Campo, 2006 eta 2009 eta Iñaki Urrosolo, 1988an 2000 eraino, eta 2003-tikan 2005 eraino. Hortxe ditugu, kaporal buru historikoak, hain zuzen ere, Elizabete Rekarte, Jokin Otegi, Mikel Elizondo, Ros Campo eta Iñaki Urrosolo, eta gero atxeroak ja bertan ditugula, hor lehen txaloak ikusiko ditugu, eta soinua eta giroa. Eta aipagarria da, hauetako kaporalburu historiko hauetako batzuk. Beira txaloak. Hor ditugu topo guztiak. Badator. Lehenengo hor irikitzen Txomin Eskarmendi, plazan sartzekotan, San Juanarrira iristen momentu hontan, ari dira ezkerrerako bariazio hori egiten, kurba hartzeko eta oraintxe bertan lehen pausak plazan. Ontxe bertan atxeroak, hortxe bertan ditugu, atxeroak alarde publikoa irakitzen Txomin Eskarmendiren agindupean, lehen lerro hori, lerro berezi hori aipatu dugun bezala, hortxe bertan ditugu, eta danborra da. Atzetik ja, Iratiren makilaren zintak ikusten dira, badator danborra da Iratia Mantegirekin buruan. Eta bere atzetik, noski, kantinera, Ainhoa Pabesi, oso ondo akompainatuta, eta atzetik danborra da guztia. Atxeroa hor Bati Eskudero erdian, bidea irekitzen atxeroak, alarde publikoaren atxeroak bertan iristen San Juanen barantzara, geure zeta, hemen bertan dugula Irati Amantegi bertan danborra dako, danbor nagusia Irati Amantegi hiri arte, azken urtea izango da berarentzat, eta kantinera bazela Ainhoa Pabesi terrazas. Hor dago kopurua, orantxe bertan, agurtzen Irati Amantegi hiri arte. Sekulako lan egin du azken urteetan, egia esan, eta nik uste dut datorrena ere Karla Pabesi kriston danbor nagusia izango dela. Pero San Juanen barantzan, hortxe bertan dugu, kantinera ez dut aipatu Ainhoa Pabesi terrazas da bertan agurtzen balkoi hau eta bere banda. Alardea egia da militar konzeptu bat duela, baina musikari gabe zer izango zen alardea. Errez, eta hemen zuzendari Mai Sanz, bere azken urtea da ere, zuzendari bezala, eta kantinera Erika Martin Ribas. Poz-pozik hemen balkoian gaudenak agurtzen. Hortxe bertan Erika Martin Ribas kantinera, eta bandako zuzendaria aipatu dezagun Mai Sanz dela. Eta berehala izango dugu, estatu nagusia. Musikari buruz aritu gara, eta Jon Indeko etxea ze musikaria da. Ze belarria du. Edo zer instrumento jotzeko kapaza da. Bai trikitixa, bai alboka, bai kornetina, erredobleakin ere bai. Esaten zidan, lagun bate, eske alboka jotzen du, zainduak bezala. Alboka nola jotzen duen Jon Indeko etxeak, baino kornetina, eta ezin hobea. Hortxe bertan, estatu nagusia berehala. Izango dugu gero, sartuko da, orain, komandantearen agindupean, Ramon Manterola, hortxe dago, Jon Indako etxea, bere agurra ere, kornetina. Jon Indako etxea, hortxe bertan, beste agurrak ere, estatu nagusia, Jon Indako etxea da kornetina, zalditeriko laguntzailea nahiara diez, infanteriako laguntzailea, aipatu behar dara.
Patricia Domínguez dugula, eta artillerekia laguntzailea Cristina Ubani. Aski ezaguna ere, generalaren laguntzailea Arkaitz Martínez, eta kantinera? Eta Zalditeriko kantinera? Leire Goenaga. Hori da, bai. Aipatu behar da, orain Generala plazan ez dagoen bitartean, komandanteak bere funtzioak egiten dituela, eta behin Generala plazan sartzen denean, komandanteak berari emango diola boterea, eta horregatik dator orain, komandantea generalak izan beharko lukeen leku hortan. Aipatu nahi dut ere, aurten kornetiak daraman banderina, berezia dela, beraretzako espreski egindakoa dela, eta igual gero eskatuko diogu buelta emateko bere retrato daramalako atzeko partean. Bueno, Jon Indigatxoa en estado puro. Efectivamente. Hoxe da kontua. Zalditeria hementxe geure ezkerretan dagoela kokaturik une honetan, hori da aipatzekoa da, eta zalditeriako eskolta, kapitaina Ander Monge dela aipatu behar dugu, tenientea Agus Artola Alfereza, Ainhoa Karajadil Garmendia, sargentua Anton Babase eta kantinera Leire Goenaga Martínez aipatu duzun bezala. Eta gero ikusiko ditugu, bai, Maite Bergara iristen denean, orantxe komandantearen agindupean dagoela aipatu behar dugu alarde hau, kornetina aipatu bezala eta sartu dela Jon Indakoetxea, Zalditeriko laguntzailea Naiara Diez, Infanteriako laguntzailea Patricia Domínguez, artillereko laguntzailea Cristina Ubani eta generalaren laguntzailea aipatu behar dugu Arkaitz Martínez dela. Eta hori dena dela eta Plazan ditugu ja, Landetxa kompainia. Landetxa bertan dugu. Efectivamente, Itxaso Kañada kapitain bere azken urtea izango da, eta teniente bezala darama Aiora Fagoaga urrengo kapitaina izango dena, Alferez bezala Eloi Kolombo eta Miren Olaskoaga, banderinan ere irazoki, eta kantinera lehen aipatutako Eba Pérez Ribas. Eba Pérez Ribas, hor dugu Landetxako konpainia zuzen ere, sarrera egiten Irungo San Juan plaza hontan, eta hor ikusten dugu San Juango kolumna, zuk historia maite duzu, historiak ezagutzen dituzu, eta hortxe bertan Landetxa, oraindik San Juanetako zuaitza hortxe bertan bandean, dirurik gabe, Bai, lortu zuten ja norbait. Lortu zuten, bai. Ez dakit batek izango zuen gaur gogoa igotzeko, baina saririk ez duk izango. Orduan ez da inor igoko ez. Ikusi nolengo egunen okartuta zegoela, eguraldi txarrarekin eta berriro tente jarrita dago, baina dirurik gabe. Bueno, aipatu behar dut Xabi Bermudez bertan dagoela bere lana betetzen Ugaizo Dregozola Mikel Bonbinerekin, eta aipatu behar dut ere geure Adrian istirpu bat izan zuela, eta besarkada bero bat bidali behar dugula. Landetxa jotzen, danborrak eta besteinatekoak jotzen, eta 31 gradurekin gaude, ez ditxo, bero, ez epelak, ja, bero, Landetxa konpainia sartzen. Bai, kantinera Eba Pérez bere aitarekin, Patxi Pérezekin, banda eta danborra da agurtu dituzte, eta orain berain lekura doaz, eta atzetik badator ja Lapitze. Plazan sartzen, kapitaina atxeroak agurtzen doa, danborra da kapitaina Arantxa de las Heras, tenientea Joao Luis Costa, Alfereza Jon Díaz, banderina Susana Botas Fernández, barkatu, eta kantinera Iraia del Río Borges. Hemen dugu Lapitze, auzo historikoa Irundarra. Auzo oso historikoa Lapitze, eta kasu honetan, eta alardean ere bai, eta hori kapitainaren agindupean Arantxa de las Heras dela. Bueno, kokatzen bere lekuetan, konpaini ezberdinak, gero meaka sartuko da, eta agurra eman behar zaio meakari, ez ditxu, Lapitze, eta agur bero bat meakari. Bai, lehenengo urtea oso ondo antolatu dira, Kriston konpainia sortu dute, entxeguak oso politak izan dira, atzoko revista ere oso polita izan zen, eta orain behaiek hemen ikusteko desiatzen egia esan. Bertan ditugu, berehala meakakoak Lapitzeko konpainia hain zuzen ere, hor, ez dakit dena zaintzen edo zer, baina Jon Indakoetxea bertan, hortxe bertan dugu. Ez dakit kopurua ezagutuko duguen. Oraindik ez. Ez, baina, bueno, hortxe bertan egongo gara jakiteko, gero aipatuko du beste datu bat ere. Aipatu behar dugu Teledonosti hemen dagoela gaur zuzenean, 31 gradu, San Juanen parantza honetan emankizuna berezia alardea publikoa eskaintzen, eta hortxe bertan konpainia osoak, eta hortik aurrera, urrengoa meaka, aipatu duzu bezala,
Eta gero bidasoa izango du, claro. Bidasoa bere garrantziarekin, zer ba. Herria, bai, baina nahi esan, ikurra eramaten duelako, herriko ikurra. Bai. Gainera, herriko ikurra daramana, zuretzat oso ezaguna, niretzat oso ezaguna ere, zure lankide, nire laguna, Iker, gero ikusiko dugu, bandera jasotzen, segituan. Bai, Iker Montero izango dugu, kasu honetan, Irungo bandera eramaten duena Iker Montero da. Zaipatu behar zenun, zeo zer aipatu behar zenun. Meaka plazan sartzen ari dela, Nagore Olaskabaga kapitaina, Teniente Nerea Pino, Alferez Ane Gomez eta banderina Amaia Pino ere aizpatina. Eta kantinera Naiara Pardo. Naiara Pardo, Opelman dela, aipatu behar dugu. Eta hortxe bertan kokatzen ari dira parte hartzaileak San Juan enparantzan. Beno, zuzenean ari gara, udaletxeko ikurrak ere, aipatu dizut hasiera batean. Europar ikurronek, geure lankide bati, hasi goizean, zaten zuen, nola zer egiten algu, bueno, errespetatu da gitxo, esan, plaza gehiengoa ikusten duzu, ez ditxu urbina, Bai, gehiengoa ikusten da, egia da, Jesukriston ikurra handia direla, badagotela Irunen, banderak iteko. Horrela, eta gero aipatu behar da, konpainiak sartu direna kokatzen, eta nabaritzen da beroa, itzala, askok esate dute, iduzkia bai, baina iduzkiaren oberena itzala. Efectivamente, ikusten ditugu batzuk, beren lerrotik atera eta zuaizpean dabiltz, itzalbila, bero asko egiten du, eta gehiago egingo du oraindik. Meaka, hemen txebertan dugu, hor txebertan kokatzen ari dira, Meakako parte hartzaileak, konpainia, kapitaina Nagore Olaskoaga, Tenientea Nerea Pino, Alfereza Ane Gomez, banderina Amaia Pino eta kantinera Naiara Pardo Opelman. Bidasoa, konpainia, eramango du, herriko ikurra alde batetik, eta Ane Unanuek, eskeniko dio ikurra. Zalideriko kapitaina izandako Ane Unanue, Bilduko partaide, eta gaur berari tokatzen zaio ikurra ematea, eta gero arratsaldean jasoko du ere. Beno, hortxe bertan, iristen ari dira, Bidasoako parte hartzaileak, Bidasoako konpainia, Maider Resende dugu menkatitaina. Bai, Bidasoan ere konpainia da, eta Maider oso laguna, hau azken aurrek urtea da, datorren bat tokatzen zaio oraindikan, eta berarekin teniente bezala Juncal Amores, Alferez bezala Jose Kortxon, banderinarekin beste urte batez Iñaki Elizondo, eta Irungo bandera gero jasoko du Iker Monterok. Eta aurten kantinera June Ugarte, bere aizpa kantinera izan zen Olaberrian, kantinera estirpekoak dira Ugartetarrak. Hortxe bertan, Bidasoako konpainia, kapitaina aipatu bezala Maider Resende, Juncal Amores Tenientea bezala Alfereza Jose Kortxon, banderina Iñaki Elizondo, Irungo bandera Iker Montero eramango du, eta gero bestalde batetik kantinera June Ugarte Isasa dela. Bueno, hortxe bertan ditugu, egia da, jendeak itzala bilatzen duela, goiz bero bat, ez epela, goiz bero bat, da epela, eta hori nabaritzen da, batzuk pairatuko dituzte, berotasun hauek, baina humorearekin eta laitasunarekin dena gainditzen da, eta ospodozpo guztiak gaindituko dira. Eta edari freskoekin batez ere, ura edateko mesedez asko. Ura edo... Izotza daraman edo zer. Daramatzen aldate eta gustora freskatu, edan behar da, edan behar da, bueno, baina serioski ari nahi, eta ari gara, gaurko lagunak egon, eta temperaturarekin edan egin behar da. Zaindu itzaletan jarri eta asko edan freskito. Gu itzalean gaude hemen, ez dakit zenbat denbora, baina hemen txebertan ditugu parte hartzaileak, Bidasoa konpainian, parte hartzaileak.
Guantxe bertan San Miguel bai esan. Mira, kuriosidade bezala, Bidasoa konpainia lehen aldiz plazaren bestaldean kokatuko da, ez da infanteriako gainerako konpainiekin jarriko, horrela errezagoa izango du ateratzeko, bandera jasotzeko eta bere lekura bueltatzeko. Orduan, beraiek plaza beste alderantz hartzen ari dira momentu honetan. Dakit tarte gehiago den edo Bidasoa ja iritsi da plaza honetara eta San Miguel, pixkat tarte gehiago, eta hortxe bertan kapitaina Mikel Malmierka aipatu behar dugu dela San Miguel konpainiakoa. Mikel Malmierka eta San Miguel beste historikoa da, konpainia alardean historikoa ez da auzoa deitzen diete hango ere auzoa bezala dela, baina ez da auzo historikoa, hori da, bakizu, eztabaida beti osartzea, baina zazpi auzo historiko ditu Irunek eta hori ez da antzi behar. San Miguel ez da bat, Anaka bai, baina San Miguel ez. Eta Santiago ez da ere. Bueno, baina gaur goina onartzitugu denak. Eta ikusiko dugu berehala San Miguel bertan eta kapitaina Mikel Malmierka eta gero hortik aurrera? Tenientea Maite Tolosa, alfereza Alejandra Pascual, banderina Cesar Barandiaran eta kantinera aurten Paula Moreno Collado. Hortxe bertan dugu San Miguel konpainia San Juanen berantzan sartzen, jokatzen parte hartzaile guztiak, geure lankideak ere bere lana betetzeko, arazoekin. Bai, kokapenari buruz, ze aipatzen aldugu? Urtetik urtera gehiago garela, konpainia gehiago sortzen ari garela, eta horrek plazaren dinamika aldatzera behartzen gaitu. Nik uste dut meaka ez dela izango azkena. Aurten ongi etorri ematen digu meakari, baina uste dut eta espero dut azkena ez izatea. Haunditzen goazen enean gainerako auzoak hartzea espero dut ere bai. Kokapena ezberdina noski, plaza honetan, une honetan eta hortxe bertan San Miguel konpainia, bere kapitaina Mikel Malmierka, ez antzi tenientea Maite Tolosa dela, alfereza Alejandra Pascual, banderina Cesar Barandiaran, eta kantinera Paula Moreno Collado. Cesar Barandiaran, banderina, San Migueleko banderina. Bai, ez ditxo, bota? Badatorrola berria, plazan sartzen momentu honetan Iker Muñoz kapitaina, teniente bezala Bea Ruipere darama, alfereza Irene Diaz, banderina Erika Indako etxea, abizen hori entzun dugu dagoeneko, eta kantinera Lizar Montagut. Eston bat arraka hemen izango ditugu. Bai, aipatzekoa dira, Indako etxea familiare bai, Olaberrikoak, Erikak darama banderina eta gero gainerakoak redobleakin ateatzen dira, gainako familia ia oso ateatzen da dagoeneko. Olaberria zuzen ere Iker Muñoz, kapitainarekin, tenientea, aipatu bezala Bea Ruiperez, alfereza, aipatu bezala ere Irene Diaz, banderina Erika Indako etxea kantinera lanetan, eta disfrutatzen, noski, Liza Mendizabal. Hori da bai, plazan sartzen. Bueno, hemendik dugu balkoian, hemendik dugu gure gonbidatu berezi bat. Bai, prestigiozko gonbidatua gainera. Maribel Castillo, muy buenas. Egunon. Bueno, ¿cuál es la valoración que haces de la participación en la jornada de hoy, con este calor y sobre todo con un ambiente que estamos viendo espectacular? Pues sí, la verdad es que es una maravilla que llegue el día 30 y las personas, los hombres y las mujeres que creemos en que las fiestas son un lugar de igualdad y de compartir la fiesta, estemos hoy aquí todas celebrando un día más el Día de San Marcial y compartiendo entre todos nosotros, pues bueno, lo que es para nosotras la tradición y la fiesta. 29 años, Maribel. 29 años. Parece mentira que de repente estemos aquí y con una compañía más además este año. ¿Qué te parece la inclusión de las nuevas compañías, que estemos creciendo tanto y que sigamos creciendo todos los años? Bueno, yo creo que en realidad esto ya no tiene marcha atrás. Da mucho gusto ver a la gente joven a la mañana en la Plaza Urdanibia dispuestos a disfrutar, que es de lo que se trata. El crecimiento evidentemente es exponencial. Nosotros crecemos con chicas y con chicos. Y bueno, yo creo que el futuro está aquí, lo estamos viendo ahora, está entrando
en la plaza del ayuntamiento a reclamar su sitio en esta fiesta y a pedir al ayuntamiento que cumpla con la tradición que se ha perdido hace 29 años para que vuelva a recuperar un alarde para toda la ciudadanía, esta vez evidentemente con mujeres y con hombres. Gracias, Maribel Castelló. ¿Algo más? Deciros que hemos notado mucha subida, que todavía no tenemos unos números fijos, pero que bueno, más o menos habremos crecido unos 300 o 400 más que el año pasado. Gracias, Maribel Castelló. Un saludo. A vosotros y gracias por estar aquí hoy. Muy bien, Maribel Castelló con este punto de referencia informativa en el balcón de la Casa Consistorial. Bueno, izen propio bat eta gero jarraitu behar dugu alardearekin. Bai, bien bitartean ama Xantalen sartu da eta bere leku hartu du plazan, Iratxe Etxeberria kapitainarekin, Naia Dueñas tenientea, alfereza Isabel González, bandereña Izaro Berasategi eta kantinera Erika Merkelanz. Merkelanz abizena Irunen ezaguna da, bere aizpak atera dira kantinera, gure alardean ez, baina Erika Benitezak aurten erabaki du gurekin aterako zela kantinera eta egia esan poz-pozik dago, sekulako ensaioak egin dituzte eta sekulako konpainia daramate gaur. Bueno, jarraitzen dugu alarde publikoarekin eta nik nire paperekin hemen. Tak, bueltatxoa emango diot, bueltatxoa, bai. Enago de gauza bera gertatu zait, paperekin, Bueno, ez da beti erraza izaten lana betetzea une honetan, baina giroa jarraitzen du ama Xantalenen Iratxe Etxeberriarekin kapitaina tenientea Naia Dueñas aipatu dugun bezala Isabel González, alfereza banderina Izaro Berasategi, antinera Erika Merkelanz Castellanos, orantxe bertan anaka. Bai, plazan sartzen ari da, Nagore Leilizarraga bere kantinera, kapiteina ikusi dugu ja Olga González, tenientea Jesus Etxeberria, alfereza Aintzane Fierrez eta banderina Mikel Rodríguez. Kantinera Nagore Lizarraga Odriozola dela aipatu behar da kasu honetan, da gero Santiagorekin eta artilleriarekin goizeko alarde hau amaituko da. Bai. Eta kuriosoa da, inoiz baino abaniko gehiago ikusten dira plazan, kantineren abaniko ez gain, plaza gaur abanikoz peto-peto da oleko guztitan. Jendea itzalaren bila, aguantatzen alden moduan, eta segituan bukatuko infanteriako konpainiak iristen da, generala iritsiko da. Berotasuna, kasu honetan, eta iduzkiak jotzen du plaza hontan San Juanen parantzan. Bokatzen une honetan, eta Santiago eta artilleria izango ditugu, ja. Santiago konpainia dugu hemen, kapitain berriarekin, Mila Fernández, bere tenientea beste historiko bat, Bakarne Antzin, alfereza Violeta Saez, banderina Cristina Menta, eta kantinera Leire Michelena Aduriz. Santiago sartzen ari da une honetan, San Juango enparantzan, bere lekua hartzen, eta jendeak logikoki berotasun honekin, beroarekin batera eta iduzkiarekin nola jotzen duen, edari freskoa, itzala bilaka, eta ala eta guztiz ere ez da erreza, bertan bero honekin egotea. Hementxe kokatzen gure azpian beste parte hartzaileak ere bai. Bueno, artilleria izango dugu ja isteko. San Juan Arreneko artilleriako kapitain berria ere, aurten berrikuntza asko, jende berri asko, Maite Kano, plazan sartzen momentu hontan, berekin teniente Olatz Espinosa, alfereza Gorka Grijalba, sargentua Naikari Gomez San Pedro, eta aurtengo kantinera Asier Gómez Bon. Hortxe bertan dugu, kantinera Asier Gómez Bon, eta berarekin batera Naikari Gomez San Pedro, alfereza Gorka Grijalba, tenientea Olatz Espinosa, kapitaina Maite Kano aipatu bezala, hor bai tartea dagoela, baina bertan ikusten ditu, hortxe, bere ala tarte hori. Mandoak hemen beroarekin oraindik ere gehiago.
Eta zaldiak, aipatu behar dugu ere, asteburu honetan aipatu dugu, eta atzo ere bai, ikusi gurean San Pedro honetan, zaldiak ere sufrimendua izaten dutela, pairatzen dutela sufrimendu hori, beroa oso kaskarra da zaldientzat, eta pisu asko galtzen dute, horregatik edan behar dute, eta ez da erraza, Ez da erraza ez, baina ondo zainduko ditugu, ura dute, behar duten momentuan, eta egia esan gehienako itzaletan jarri dituzte, beraiek ere ez kiskaltzeko. Hori nabaritzen da alde horretatik. Artilleria hortxe bertan dugu laune honetan. Itekano kapitaina, bai, nire paperetan hartu, lasai. Dokumentu bat. Ze dokumentua behar duzu? Historikoak. Historikoak ere hartu behar dut. Kasu honetan, artilleria, oraindik komandantearen agindupean gaude, hori, aipatzera. Hartu ezazu mikroa, xuxemnai. Bai. Nik zainduko. Hemen dugu artilleriako kantirera, alarde guztia agurtzen, atzetik bi mandoak kainoiekin, eta lekua hartzen duten momentuan, atzetik hasiko gara, ja, estatu nagusia, generalaren bila joango da, Junkal Elizaraino doaz. Generalaren bila, eta ikusiko dugu Maite Bergara, bere azken urtean, general bezala, galopean San Juan plaza hontan sartzen. Bien bitartean, beste zerbait komentatzeko? Tota jazu. Maite Bergara izango dugu gurekin ere, goizuntan, goiz beroa aipatzen dugun bezala, goiz beroa. Bai, historikoa, Zubizarreta familia, Antonio Toledo, Santiago aipatu behar genuen Olatzi Etxeari buruz zer aipatzeko, historikoa Txalo Arribas, Anakan, Iñaki Altuve, Idoia Zubeldia, Ugartetarrak, David Soto, eta kasu honetan David Soto, Podemosko, lege biltzarkidea dela aipatu behar da, gero ama Xantalen kantineraren Erikaren aizpa, ama, izeba, amona, buenos amigosen kantineran izandakoak, Ibai Segurola, eta aurreko kapitaina. Eta Olaberrian? Olaberrian, esan bezala, Estoma familia, Indakotxea familia al completo esaten den bezala, Jose Luis Errazkin, historikoa da Jose Luis Errazkin, eta Alberto Velasco, hemen dira aurten ere, ez dute ez da urte bat ere galtzen, hori bai historikoak eta hasieratik hemen gurekin daudenak. Bueno, eta Xabier Kereseta alde batetik, Xabier Mazabal, Bidasoan, hortxe bertan Jakes Txapartigi, piano jolea, eta Maribel Castelló hemen pastutakoa orain, eta mehakan historikoak, Carmelo Tolosa, eta? Gaina, Carmelo Tolosa, bere Bidasoako kapitaina izandakoa, Kike Domínguez, berez Bidasoan ateatzen zen, baina bere auzoa meaka da, eta urten aukera dauka bere auzoan ateatzeko, Fernando Soto, Iñaki Michelena, Ane Bastarrika Iriarte, eta irrintzi bat bota dut hor norbaitek, eta txaloka da. Bueno, hori da kontua kasu honetan, eta oraindik komandantearen agindupean gaude. Bai, badoa hor estatu nagusia. Eta generalaren bila, unenetan, Maite Bergara, azken urtea beteko du. Bai, azken urtea, bai. Datorren generala zein izango den oraindik ez dakigu, baina Maitek azken urte hau emozioz egia esan atzo revistatan ikusten zitzaion, oso eskertua, lan ikaragarria egin du, eta merezitako txaloka da jasoko du orain, kriston lan egin duelako egia esan. Bero, historiko kontuetan, aipatu dugu lerago, eta danborradan Junkal Oka, Txiribito laguntzailea, aipatu danbor nagusi historikoak, Monroy, Arixot Etxeberria eta Maribel Hermosa. Angela Monroy 2006an bete zuen bere lana urtea izan zen berarentzat eta amaitu zuen 2019an, gero Arixot Etxeberria 2012an eta zizen eta amaitu zuen bere lana 2015an eta Maribel Hermosa 2008an bete zuen bere lana 2011 arte. Gero bandan historikoak hor. Bai, aipatu da morradan, nik dut Angelok gaur ezin izango zuela etorri, atzo besoak abestrio batean zeraman, beraz imaginatzen dut animatzen egongo dela espaloitan, eta bandan historikoa dauzkagu, Ignacio Montserrat, Maite Asegin-Olaza, Pedro Martínez, Irungo Konservatorioko zuzendaria izandakoa, eta bandan ere azken lerroan Jon Martínez, Mai izan zen aurretik bandako zuzendaria urteetan izan zena. Jon Amantegi eta Carlos Bailón, landetxan Simon Arreta,
eta lapitzen Trantxe familia. Bai, Trantxe familia ordoaz. Anaia Arrebak, Ilobak, denak kapitainak izandakoak, eta oraindik ere urtero lapitzen parte hartzen. Bueno, pues estamos recogiendo los principales argumentos de este alarde público que se está celebrando en esta matinal francamente calurosísima. Hemos superado ya los 30 grados de temperatura y ahora creo que llega un poco de viento también, ahora un aire que se agradece. Por las brumas de algún lado aparece un poco de aire y par hay ese piquimbat, un poco de noroeste también que se agradece en una jornada propia de abanicos, de hidratación, agua y de poco movimiento. Todo esto cuando el Estado Mayor ya ha ido hacia la zona donde escoltarán a la generala Maite Vergara. Pues estamos viviendo una jornada calurosa también en este alarde público 2025, que ya espera la llegada de Maite Vergara a la generala. Último año para Maite Vergara. En cualquier momento la veremos aparecer. 2025, 29 años de alarde, que se dice pronto, pero nada, a ver, habrán llegado ya el Estado Mayor a la plaza de la Iglesia del Juncal y en cualquier momento los veremos aparecer, liderados por Maite Vergara, que recogerá el mando del alarde y liderará el alarde a partir de este momento, camino después hacia la Plaza San Juan. Bueno, pues ya estamos viendo los rigores de la hidratación, gente ya. La arrancada no es sencilla, No es sencilla la arrancada, es exigente. La calle San Marcial exige, como primer calentamiento exige, Estichu. Exige no solo ver cuál va a ser la conformación de la compañía, que todo el mundo lleve el paso, que todo el mundo vaya organizado, que las distancias entre compañías sean adecuadas para no perderse los unos con la música de los otros, pero no dejar demasiada distancia porque tenemos unos horarios que cumplir. Y luego la colocación en la plaza, que tiene su intríngulis también. Y este año, como ya hemos comentado, Bidasoa ha tenido que colocarse en el otro lado de la plaza porque con la llegada de una nueva compañía Meaca, pues al final es más práctico tener más espacio y mejor movimiento. Y veremos cómo este año Bidasoa recoge la bandera saliendo desde el otro lado de la plaza. Pero para eso necesitamos que nuestra generala Maite Vergara llegue a la plaza y tome el mando del alarde. Pues en unos instantes, todo esto será cuestión de nada, de poquísimos minutos. Estamos en el balcón de la Casa Consistorial del Ayuntamiento de Irún, tal y como hemos señalado en una referencia anterior, y lo voy a seguir señalando, digo, por hacer una incursión del valor que tiene patrimonial, pictórico el Ayuntamiento de Irún, y como sé que a ti te gusta también la pintura y las bellas artes, aquí tenemos cuadros de Zuloaga, Mujeres de Sepúlveda, justo en nuestra zona de influencia. Unos cuadros también donde vemos a Viteri. En esta zona tenemos a Elías Salaverría, por aquí también Leonir Urizagoyena, que fue alcalde de Irún, con el pincel, en este caso diestro importante, de Bernardino Bienave Artía, Gaspar Montes y Turreoz en un paisaje de lo que supuso el Irún de la guerra, y hemos visto también, por supuesto, un cuadro de Vicente Berrueta, el caserío Berroa. Luego ya me he ido hacia adentro, y hay un cuadro de Enrique Albuzu, muy interesante, y otros cuadros también de un patrimonio pictórico importante. Eso también hay que reconocerlo. Así, tenemos tú y yo una pequeña incursión en el mundo de la pintura, y nos hemos ido a ver a Menchugal también, a la zona de alcaldía, pero bueno, hoy no es tiempo para hablar pero sí un poco una incursión, ¿no?, para valorar la riqueza de pictórica del Ayuntamiento de Irún. La visita guiada privada que nos ha dado la oportunidad de conocer el espacio en el que estamos trabajando, que la verdad es que es un edificio precioso, que el Ayuntamiento de Irún tiene en su haber una pinacoteca espectacular, y que todo el que tenga oportunidad que venga a verla. Se hacen visitas guiadas, así que vengan a verla, porque la verdad es que los cuadros que hay aquí son realmente bonitos. Está allí la Echecoandre con la Idiekin, que es el cuadro con el que se toma como base para hacer la escultura que está en la Plaza Ordanibia. Lo tenemos justo aquí detrás, y la verdad que es un ayuntamiento muy bonito. Bueno, pues desde ese ayuntamiento, desde su balcón, nos encontramos llevándoles en directo lo que está sucediendo en el alarde público, en esta, repito, matinal calurosísima, compartiendo también con otros compañeros la mañana, el escenario, y la verdad es que pues no es siempre, como digo, fácil trabajar. Cornetín, esto es cuestión de Jon Inda Coechea. Toque de cornetín quiere decir que Maite Vergara está a punto
Lo vas a contar tú misma, Estichu. Galopar está entrando en la plaza. La verdad que este año le han cambiado el caballo y lleva un caballo espectacular. Los aplausos de las compañías, los aplausos de todo el alarde que reconoce a una generala que ha hecho un trabajo de 10. Se encuentra con Ramón, el comandante, y ahora entra el Estado Mayor al galope también. Bueno, ya tenemos a Maite Vergara en la plaza de San Juan. El saludo con Jonin Gacoechea, el córner tiene el Estado Mayor. Por lo tanto, enseguida ya mando en plaza, nunca mejor dicho. Se están dando la mano Ramón y Maite, se hace un traspaso de poderes. Pasarán ahora a saludar a todas las compañías, a toda la infantería, la artillería, banda tamborrada, hacheros, y a los que estamos en el balcón también nos va a saludar. Lo decimos, el alarde público en esta matinal calurosa, tras la concentración de las fuerzas en la plaza de Urdanibia, la arrancada, la subida a la calle San Marcial, abriendo los hacheros este alarde. Y ahora, Estichu, tenemos a Maite Vergara acercándose a estas posiciones. Y cuéntanos ya lo que estás viendo. Nada, estamos viendo llegar al balcón del ayuntamiento. Va a proceder a pasar revista por todas las compañías, a saludar a todo el mundo, a saludar a los familiares que están reunidos aquí en el balcón, junto con las instituciones que han llegado y también a los medios de comunicación que estamos aquí. Ahora mismo pasando delante de banda, tamborrada, hacheros, va acompañada del comandante. Y ahora procederá a saludar a las compañías desde la Andecha hasta la última, que han tenido su sombra. Bueno, ba, Maite Bergararen agindupean, Ramon Manteroarekin batera, agurtzen alarde publikoko parte hartzaile guztieri. Eta hortxe bertan dugu, une honetan Maite Bergara eta Ramon Manterola, Maite Bergararen agindupean ja, generala. Eta hortxe bertan, ja kokaturik plazaren erdian. Hortxe bertan dugu. Zaldila bizia, agurra une honetan, agintariak agurtzen, Maite Bergara eta Ramon Manterola. Beno, ba, Maite Bergararen oiuak kasuretan, orain beste prozedurari egingo digu. Vamos a tener llamada a capitanes enseguida y eso nos va a llevar al tiempo de silencio. Va a ser el protagonismo, evidentemente, para capitanes y para la general. Estamos ya en esa referencia inmediata. Enseguida entramos nosotros también en silencio en esta dinámica.
jarraitzen dugu, zuzenean hemen, llamada Capitanes que hemos vivido en estos momentos y enseguida pues llega un momento importante otra vez Jon Indacochea, enseguida estaremos con el Teiro. Beno, Bidasoko konpainiak eta geure lankideak eta geure lagunak kasu honetan Iker Montero ikurra bere eskuetan dugula aipatu behar dugu. Hori da, bai, Ikerrek bandera jaso du eta momentu hontan Bidasoa arkupetatik ateratzen ari da, bien bitartean, danborra da bere lekura bueltatzen, eta emakumeak alardean oihua banda jotzen hasi da, kriston ambiente dago plazan egia esan, naiz eta beroa, naiz eta kiskaltzen egon da izerditan, kriston giroa esan martzela egun hontan. Bueno, hane unanuek eskaini dio, kasu honetan ikurra Iker Monterori, eta hor bueltatzen da orain generala Maite Bergara, Ramon Manterolarekin, berak tropa agindupea berak du, troparen ardura eta kasu honetan beraren agindupean azaltzen da, eta alata guztiz ere pairatu behar da bero hau, hori barrutikan
Noski baietz, giroa eta beste datekoak gainditzen dituzuela oztopo guzti horiek, baina alata guzti ere, aipatu behar da, albiste, ez da, albiste nagusia, baina bai, albiste potoloa dela gaurko berotasuna. Bai, eta gaurko partaide guztiek duten meritoa azpimarratu behar da. Egiten duen berarekin, txapela jantzita, txaketa kendu gabe, eta hemen generala eta gainerako konpainiak agurtzen, txalotzen, eta egunaz disfrutatzen egia esan. Bueno, kokatzen ari dira. Danborra da, handa, Bidasoko konpainia. Hortxe bertan kokaturik eta ikurraken Iker Montero ikusten dugu. Berriz, Joni Indakoetxeak kornitinaren soinua entzuten dugu. Hori da bai, Iker Montero lehenengo lerro hortan, June kantinerarekin ondo akompainatuta dago egia esan, eta Bidasoak bere lekua hartu du. Joni Indakoetxeak beste kornetin toke bat jo du, eta orain deskargak. Pero deskargari buruz ere aipatu behar du gauza bat. Baina, bueno, hobetu beharko da. Baina, bueno, hausan bertzalguna da, Deskarga dira eta horrela da. Bai. Orain bigarren deskarga bat aginduko du generalak da berriro entzungo dugu. Bueno. Balin bada pikat. Ez dakit sorte izango dugu naiz, pixkat mugituko balitz, agian bai. Aintzina eta gibilera egiten. Soinuak berriz, armakoa. Bueno. Hobetu dugu bigarrenean, Bai. Koordinazio pixka bat gehiago egon da bai. Hortxe bertan Maite Brekara bere laguntzaileekin alarde publikoa bertan hemen San Juanen Parantzan. Y bueno, pues es una nueva descarga. Las descargas el día de San Marcial tienen siempre sus matices. Mira, es como la pintura. Bai. Ni negro ni blanco, siempre hay grises. Y yo tenía un conocido para Joni Indakoetxea, nuevo toque de cornetín. Efectivamente, vamos a escuchar otra vez a la generala dando las órdenes para la descarga. Bueno. Bastante txukun, egia esan. Ez da, erraza, koordinatzea. Egun batzuek prestatzeko, entsegu batzuek, baina ez da erraza koordinatzeko deskarga. Aipatu behar da, neurri bereziak eta neurriak hartzen direla, segurtasunaren aldetik, eta hori dela kasu honetan garrantzitsuena. Maluruzki historian zehar aski latzak egon dira, baina hori ere bideratua dago. Beti arrisku bat izaten da, zaldi bat dagoenean, armak direnean, baina neurri guztiak hartzen direla ere aipatu behar dugu. Bai, eskopeta gainera erregistratuta egon behar dira, munizioa kontrolatuta dago, baimenekin egiten da, Joni Indakoetxea berriro kornetina jotzen, eta orain... Eta orain? Eta orain nik negarriko dut ja. Ze postasuna, jendearen postasuna, orain plazatikan irtetzeko unea da, atxeroaren agindupean. A ver. Bueno, une honetan... Atxeroak plazan. Txomin Eskarmendi atxeroen kaporalburuarekin eta atzetik danborra da. Kantinera Airoa Pabesi saltoka dantzan doa, Bidasoako kantinera den June agurtuz. Badoa danborra da eta beren atzetik banda ikusiko dugu, Mai Sanz zuzendariarekin eta Erika Martín Rivas kantinerarekin.
Egia esan, momentu honetan berdin du beroak, berdin du kiskalita egotea, berdin du txapela, txaketa, jendea disfrutatzen ikustea gozatzen ari dira, eta oso polita da horrelako egun bat, jendea inpozik ikustea egia esan. Soinuarekin eta musikarekin beste kontu bada alardea kasu honetan. Hortxe ditugu atxeroak irtetzen, plazatek irtetzen ari dira, Txomin kasu honetan, Txomin Eskarmendi atxeroen kaporal burua une honetan irtetzen, eta Eliza kalea hartuko dute, gero Eskoleta kalea ere bai, eta Unkale konbarantzara iritsiko dira. Antxe bertan, hortxe dugu 2025ko alarde publikoa. Hain zuzen, gero berehala, danborra da. Danbor nagusia, Iratea Mantegi hiri arte azken urtean. Azken irteera berarentzat, danbor nagusia bezala. Hortxe bertan, irtetzen ari dira. Atxeroak alde batetik, hor lehen lerroan ikustu Aingerua Presetxea, Jodana Perra, Batxi Eskudero, Egia Zabal eta Ramon Rosatik. Nola beti Felix Solisen izena aipatzen dudan, hortik ari horretatik, ez da aserretuko. Eta danborra da, danborra guztia, Iratea Mantegi, bere kantinera, orain Ainoa Pabesi Terrazas. Izango dela aipatu behar da, eta gero berehala banda izango dugu. Gero ateratzeko prest, Mai Izan zuzendariarekin eta Erika Martin kantinerarekin, eta nik laguna dudan Oskar Ruida Podakataz gogoratu nahi dut, ordoa, eta egia esan oso itxurosa doa banda, oso tamaina polita dauka, urtetik urtera jende gehiago dator, handitzen da ere, eta ikusgarri doa. Ez dakit zehaztasun gehiago izango duen kopuruari buruz, baina gauzak pazientziakien hartu beharko dira, eta hartu behar ditugu. Kasu honetan, beroarekin jarraitzen dugu, giroarekin ere bai, eta laitasunarekin ere bai. San Martzial, egun hau bizitzen ari gara Irunen, eta eskualde osoan, oantxe bertan. Hortxe dugu, Zalditeriko. Non? Manu Estoma dugu hemen. Ez dut ikusten, zuk ikusi duzu? Bai. Agurtu zaitu, ikusi zaitu. Zalditeriako eskolta, Ander Monge kapitainarekin, plazan prest, bandaren atzetik joateko, tenientea Agus Artola, Martínez. Soinuari gabe orain, musikari gabe, pixkat galtzen du presentzia alardeak, baino hori bere ordez, musikaren ordez, giroa esaten da. Eta segitu badoa kornetina eta badoa ere zalditeria bere atzetik, eskolta polita daramate, eta orain komandantea Ramon Manterola atzeko postuan doa, dagoeneko boterea duena edo agintea duena Maite Bergara delako, generala azken urtez. Pero, berehala bandera, esaten dut hor banderaren kontuarekin batera, guain musika, konpainian musika bereziak ere bai, eta estatu nagusiaren irteerarekin geure aldetik goizeko emankizun hau amaituko dugu. Vamos a poner punto y seguido en la información del alarde público en esta oportunidad. Estamos viendo a Xavi Bermúdez sufriendo los rigores de la climatología, de la meteorología, pero encontrará el sustento adecuado
para resolver todas esas situaciones. Vamos a ir poco a poco despidiendo. ¿A que no has estado nerviosa, Estitxu? Ez, nik eskerrak eman nahi dizkizut bihotzez, Jean-Pierre. Berala, aipatuko dugu. ¿A que no has estado nerviosa? Oh, por supuesto que no. Bueno, la verdad es que sí, un poco sí al principio, pero la verdad es que lo haces muy fácil. Y como yo también soy de hablar un poco, la verdad que he estado muy a gusto. Estaban haciendo un alarde precioso. Y nada, ahora a verlo salir y a esperar a ver qué nos espera esta tarde. Beroa izango dugu noski baiet, urduruitasun hori baztertu egin duzu eta kontatu ditugu hemen publikoaren kontu guztiak eta konpainiak bere bidea hartzen, Eliza kaletikan, Eskoleta kaletikan eta Honkalen parantzara iristen direnean. Mila esker, Jean-Pierre, kriston giroa dago, beroa bai, baina giroa badago ere, kriston alardea egiten dugu. Eta desiatzen ikusteko arratsaldeko ere esan. Beraio hain dikan goitzan buelta bat batazaie, baina zutan nio hain ja zerbait hartzea joango gera. Freskatu beharko dugu. Zintzurra bustitu beharko da, alde horretatek. Hori beste kontu bat izango da. Bueno, creo que vamos poco a poco poniendo el punto y final. Si Ugaitz, que está en las tareas, Ugaitz Odriozola ya me da el permiso para ir abandonando esta posición, o tengo que añadir alguna cosa más. Estoy en tiempo de despedida, estoy en tiempo de prolongación. Quiero saber si tengo que seguir un tiempo más, tengo que seguir pendiente de la bandera o cortamos ya. Bien, cortamos ya esa referencia. Perfecto, ya tengo esa disposición. Eskerrik asko, gero arte. Mila esker eta arratsaldera arte. Vale, pues nada, desde este balcón de la Casa Consistorial, el Ayuntamiento de Irún, saludo cordial, gero arte, eta Samartzial egun hontan, gora Samartzial, gora Irún, eta badakizue, beroaren aurka, edan eta gorbutza bere lekua hartu dezatela. Gora Samartzial, agur!